Langile fabrika batetik mendietako komunitate isolatu baterako prozesua erakusten du Irati Gorosti diren lan berriak. Mutur batetik besterako prozesua dirudi eta hala islatuta dago irudietan ere. Aro berria filma da Iratiren lan berria. Gaur, 25. fotograman, Irati Gorosti di. Yo siento que quizás este verano se han hecho demasiados cursos. Bueno, es verdad que estamos haciendo un gran esfuerzo. Pero si el objetivo es tener un espacio en propiedad, no podemos bajar el ritmo. Kaixo, Irati? Kaixo. Zer moduz? Bueno, gaur nervioak dantzan eta oso ilusionatuta. Zure lehenengo film luzea da. Bai. Nolako izan da lehen film luze bat egitea? Egia esan izan da oso prozesu gozagarria niretzat. Oso luzea izan da, baina nik ere denbora aldetik sentitu dut behar zuela denbora hori, eta asko disfrutatu dut. Eraman nau ezagutzera jende asko, bizitzera bizipen oso ederrak eta kriston ikasketa izan da. Bai? Nundu abia puntua film honek? Jatorria badira nire gurasoekin eukin dituen elkarrizketak galdetu nienean duela urte asko, 10 urte edo beraiek bizi izan ziren komunitate bati buruz. Ni jaio baino pixka lehenago, ni banekien bizi izan zirela Nafarroako komunitate batetan. Eta hor nire aitak erakutsi zizkian, liburu bat erakutsi zian eta bertan bazeuden argazki batzuk. Eta horiek arretaitu ziaten iruditzizkian oso irudi potenteak. Gehien pentsatzen badut Euskal Herrian 80. hamarkadaren hasieran, baziren gorputz pila bat izerditan biluzik, eta hor zerbaitek, ez dakit, mugitu ninduen barrutik, eta hasi nintzen, galdera horiek areagotu ziren eta hasi nintzen ikertzen, eta nolabait sentitu nuen oso hasieratik zegoela hor potentzial bat pelikula bat egiteko. Eta ikertzeko nora jotzen duzu? Hau da, horren inguruko informazioa non topa daiteke? Esan, izan dira oso iturri zuzenak, ez dut aurkitu besterik. Orain arte uste dut ez. Zuzenak diozunean da, pertsonen gana jo duzula? Pertsonen gana edo garaiko, adibidez hori, gero artxiboko materiala edo dokumentalagoa izan da beti komunitatean inprimatutako publikazioa, gehien bat, ze komunitatean bertan zeukaten inprenta bat. Eta orduan lortu ditut, gehien bat pertsonek eskuratu dizkiate, baina interneten eta horrela aurkitu aldira baita ere, liburu horietako batzu bigarren eskuko web horrietan eta horrela. Eta gero badaude reportaje batzuk telebistakoak, garaiko aldizkarietan ere agertu zen asko, ze garaian izan zen gauza nahiko handia eta ezaguna, garaiko aldizkari askotan agertu zen. Orduan, hori izan da iturri oso garrantzitsu bat, eta beste iturri nagusia izan dira bertan bizi izandako pertsonak, bertako kursoetan parte hartutako pertsonak, eta haien testigantzak, ez? Bai, pentsatzen dut horien testigantzak eta ere garrantzitsuak izango zirela pertsonaiak sortzerako orduan, eta castingaren inguruan galdetu nahi nizun, ze aktoreaz gain, izango ziren dantzariak edo bestelako pertsona batzuk edo aurrez ere horrelako mankomunitate batean bizi izan direnak, ze, ekintza bezala ez, nahiko ikusgarria da eta ondo prestatu beharreko gauza da, nola izan da hori? Casting prozesua izan da baitaren nahiko prozesu luzea eta oso ederra. Castinga zuzen dute Dobofil eta Marina Suarezek, eta castingaren berezitasuna igual izan zen, bilatzen ari ginena bazirela pertsonak nolabaiteko afinidadea zeukatenak pelikulak planteatzen zituen gaiekin eta metodologiekin, lan metodologiekin ere bai, ez? Orduan, zen aurkitzea laguntalde handi bat, justo lan egiteko modu hauekin eta material hauekin jolastera animatuko zirenak. Eta hori oso ederra izan da, azkenean deskubritu ditut hor pertsona asko eta izan dira oso eskuzabalak eta oso modu intimoan lan egin dugu esango nuke, beste igual zinean normalean lan egiten den moduarekin konparatuta edo. Egia esan horrelako atmosfera bat, horrelako giroa sortzeko intimitate bat izan behar da. Aipatu duzu la metodologia, zer egiten duzu referentzia metodologia horrekin? Alde batetik oso garrantzitsua izan da lana artxiboko material guzti horrekin, dokumentu guzti horiekin eta testigantza horiekin, eta nolabait aktoreekin egin duguna izan da material guzti horiek partekatu
Eta ez bakarrik aktorekin, baita ere kamaratzeko ekipo guztiarekin. Eta material horien gogo eta ireki, ez? Talde handi horretara ireki, eta guztion artean material horiekin jolastu, baina baita ere material horien inguruan gogoetak sortu, eta hortik sortu da baita ere, gidoia bazegoen prozesu guzti hau baino lehen gidoi bat, oso oinarritua baita ere ikerketa horretan, baino bazeukan nola baiteko egitura, baino gero berridatzi dugu asko, sekuentzia asko berridatzi ditugu, ja genekienean nortzuk izango ziren aktoreak, eta beraiekin lanean, ez? Material hauekin lanean eta jolasean. Eta gero, badago pelikularen parte oso garrantzitsu bat direla, Arkoirisen eskaintzen ziren ikastaro batzuk, eta horrek egin zuen benetan famatu, Arkoiris komunitatea, milaka pertsona gerturatu ziren kurso hauetan parte hartzera. Eta kurso hauek filmatzeko bai erabili ditugula benetan bertan erabili ziren teknikak edo haien antzekoak, eta terapeuta talde batekin sortu ditugu nolaiteko antzerako ikastaro batzuk eta filmatu ditugu, ez? Hori nahiko berezia da fikziozko pelikula batetan uste dut lan egitea. Eta uste dut bai irudiek badaukatela indar bat, ze bada bizipen bat, izan zen bizipen bat benetan jende talde horrentzat, eta guretzat ere kamaratzean zegoen ekipoarentzat ze hor mugitu ziren gauza asko, eta nola baiteko hor irudikatzen diren katarsi horiek badira irudikapen ariketa bat, baina badira baita ere benetako bizipen bat, ez? Eta bi plan horietan dago pelikula denbora guztian. Bai, errealismotik asko du filmak, hori egia da. Aipatu duzu ikastaro horietan, sexu eszenak agerikoak dira, eta horrelakoetan intimitate koordinatzaile bat izatea beharrezkoa da, kasu honetan izan duzue? Beharrezkoa ez da, baina bai eduki dugula, eta oso interesgarria izan da lan hori, baina Tabata Cerezo izan da, intimitate koordinatzailea. Eta, claro, berarentzat ere nik uste dut proiektu hau nahiko berezia dela, ze normalean fikzioan intimitate koordinatzaileak lan egiteko modua da, daukaten modua da dena koreografiatzen dute asko, eta aurretik oso ondo erabakitzen da nola egin, eta zer, eta justo kasu honetan ez genuen horrela lan egin nahi. Ze badaude egoera oso improvisatuak, ez? Bai, libre utzi nahi zenituzten aktoreak. Hori da. Orduan horrek badauzka beste arrisku batzuk, eta orduan egin behar izan duguna, izan da nolabaiteko egon dira tailer batzuk lehenago, zeintzutan hitz egin dugun asko konsentimenduari buruz, limitei buruz, eta sortu ditugun arau batzuk, hori edozein momentutan, edozein pertsonak jakiteko altzuela edozein egoeratatik atera, edo limite batzuk jarri, dinamiken barruan. Eta hori asmatu behar izan dugu nola egin hau modu seguru batetan eta jendea eroso sentitzeko dinamika honekin, ez? Zena hain arriskutsua zentzu horretan, ez? Ze alde batetik bazegoen improvisazio punto bat, gainera kamarak, izan da konplexua. Eta etikoki ere planteatu dizkigu erronka pila bat. Bai, hori ziur. Behin da berriro ari gara Nafarroako komunitate honen inguruan, baina aztu gabe honen aurretik badagoela lan industrian kokatutako beste eremu bat, eta hor bi mundu ikusi ditugu, ez? Izenburuaren aurretik dagoen mundua dela lan industrian dagoena, eta izenburuaren ondoren datorrena. Oso ezberdinak dira bi mundu horiek, batean lehen bizikoan kolore hotzak nabarmentzen dira, kamerak ere ikusten da zurruntasun bat baduela, aktoreen mugimenduak ere ala dira. Hor badaude kamerak egiten du horrelako biribilgune bat, edo gangster eta horrelako pelikuletan askotan erabiltzen den mugimendu bat, baina gero kontrara, beste munduan ikusten dira oso kolore beroak, biziak, aktoreak mugimenduan etengabe, plano gertukoa. Irudia izugarria da eta oso desberdina da. Zein da horren planteamendua? Eske oso ondo azaldu duzu, ez dakit oso ondo zer gehitu, baina hori da planteamendua, ez? Nolabait kontraste hori, eta niretzat ere hori izan zen pelikularen abiapuntuan bazegoen hori ere. Nolabait nire iruditeria 80. hamarkadakoa Euskal Herrian bazen igual lehenengo parte horretako kolore horietan grisa, urdina hor zegoen, gama horretan zegoen, eta deskubritu nuenean komunidadeko esperientzia hori apurtu zuen pixkat nire
bueno, pues, nik ezagutzen nuen edo nik egin nuen irudi horrekin, ez? Eta hori iruditu zitzaidan oso interesgarria, osain justu kokatzea olako esperientzia batzuk Euskal Herrian garai horretan, ez? Bai, aipatu duzu apurketa hitza eta nik uste hori oso egokia dela aipatzeko bi munduen hauen artean dagoena. Eta filmatzeko prozesuaren inguruan ere galdetu nahi nizun, ze ikusten da kamerak baduela grano berezi bat, kolore berezi bat, argazki zuzendariak ze gomendio egin dizkizu edo nondi jo du? Ba, argazki zuzendaria da Jon de Sosa, bera zinemagilea da baita ere, eta bera egon da pelikulan implikatuta aspalditik, eta oso modu ez dakit, integral batetan, ez bakarrik argazkiaren ikuspuntutik, ez? Eta berarekin lan egiten daramazkit urte asko baita ere, ja Unikornio izan zen lehenengo lana berarekin egin nuena, da fikziozko egin nuen lehenengo laburra, oso simplea den pelikula bat, baina egin nuenean Unikornio ja baneukan pelikula hau buruan. Eta orduan, nik esango nuke hor, Jonekin elkarrizketa izan dela urteetan zehar eman den elkarrizketa bat, eta gainera asko eman dena eginean, ez? Osea, pelikulak egiten, 16 milimetrotan filmatu dugu pelikula, Jonek askotan lan egin izan du, proiektu askotan argazki zuzendari bezala, eta bere pelikuletan ere bai, 16 milimetrorekin. Eta, bueno, eta nik ere azken proiektuetan ere beti 16 milimetrotan. Azkenean bada garaiko teknologia erabiltzea garaia irudikatzeko, ez? Hori izango litzateke erantzunik errexena, zergatik erabili dugun zeluloidea edo, badela baita ere izan da nahiko erabaki arriskatu bat, erronka bat izan da, baina bueno, oso ohituta gaude, bai ni, bai Jon, bai Leire ere ekoizlea lan egiten analogikoan, eta nik uste dut, alde batetik horrek baldintzatzen du asko rodatzeko modua, baina modu interesgarri batean nire ustez. Eta gero baita ere estetikoki bai ematen dio zerbait irudiari eramaten zaituena garaira oso modu zuzenean. Bai, hala da. Lantaldea aipatu duzu eta esan bezala lehenago ere lan egin duzu beste batzuekin. Maite Mugerza protagonistako bat ere bada eta horrekin ere aurrez lan egin duzu. Ze feedback edo ze esan dizue pelikula honen inguruan? Oraindik ez du feedback asko jaso, ze atzo izan zen lehenengo aukera eukizuena ikuslek. Esan nahi lantaldeak, Lantaldeak, bale. Esken ikustu dut lantaldearentzat izan dela oso esperientzia intensoa. Orduan, oso emozionala izan da. Osea, pelikula ikustea oso hunkigarria izan da, niretzat ere bai, beraiekin partekatzea, eta esango nuke niretzat hori dela agian garrantzitsuena, ez? Ze izan dira bidelagun prozesu honetan zehar oso modu intimoan, ez dakit Maite, nik uste dut zoragarri dagoela, eta jendeak ikusi dutenak pelikula sekulako inpaktua sortzen du bere presentziak. Eta, ez dakit, nik uste dut hori, eske oso harreman polita daukagu eta eraiki dugu baita ere pelikularen inguruan talde guzti horrekin. Bai, eta orain, hori alde batera utzita, esan duzu pelikula orain estreinatuko dela, eta esan bezala, zuk ere, 80ko hamarkada jende askok ziurrenik ez duela irudi horiekin lotuko. Zer gomendio emango zenioke pelikula ikustera doanari? Niri gustatuko litzaiakena da oso modu irekian jutea. Eta saiatzea igual aurre iritziak edo alde batera ustea. Eta esperientzia, hori modu ireki batean esperientzia bizitzea, ez, pelikula ikustearen esperientzia uste dut oso sensoriala dela, jotzen duela gorputzera, jotzen duela igual ezain beste modu intelektual batetan analisi batetara, baizik eta beste leku batetatik gustatuko litzaidake mugitzea gauzak, ez? Orduan, horretara irekita jutea zinemaretoetara. Irati, mila esker, plazer bat izan da zu gurean izatea. Oparitxo bat daukagu zurentzat. Ze ondo. Mila esker. Hor barruan dago oparitxoa, Vale. Ez da, neceserra erabili daiteke, baina... Mila esker. Baina hori. Oso ondo. Galtzerdi batzu zuretzat opari, berriaren lantaldearen izenean. Eta hori, mila esker hemen izateagatik, mila esker zuei ere kamararen bestaldean izateagatik, eta gaur ere realizazioan Lara Madina Beitia eta Nagorearen izan ditugu. Beraz, beste bat arte.